eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Heldu orain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Zederrazaren duda denak galduta dantzan, astean zarenean. Zederrazaren imperfekzio perfektu horiek agerian. Zederrazaren marraztu zenetik kanpo amesten duzune. Litekena da denbora gutxian musukoaren erabilera arintzea zabali dauden espazioetarako. Fernando Simon Espainiako osasun larrialdietarako koordinazio zentroaren koordinatzaileak egin du iragarpena eta ekainean iritsi daiteke aldaketa. Hala, maskararen auziarekin zer gertatuko den jakiteko Espainiaren erabakiaren zain dago Hego Euskal Herria. Aldiz Ipar Euskal Herriari dagokionez, Frantziak 3 asteko epean erabakiko du zer egin. Arratsaldeon guztioi, Simonek ez du datarik aurreratu nahi izan, baina txertaketa kanpaina ondo doala eta kutsatzen kopuruak beherako joeran jarraitzen duela ikusita erabaki hori azkar har dezaketela iradoki du. Es cierto que en exteriores las medidas, el uso de mascarillas en concreto, que además viene el calor, una gran parte de la población está esperando que eso se pueda reducir pronto. Es muy posible que en exteriores, en no muchos días, se pueda ya reducir. Nafarroan ostalaritza lokalen barruan kontsumitzeko aukera zabalduta martxoaren 14tik atzemandako daturik baxuena da azken orduetakoa positibo kopuruari dagokionez, Jon Portela. Kaixo denoi Iruñetik. Positibo kopurua jaitsi egin da berriz ere Nafarroan. Atzoko egunean eta behin-behineko datuak direla kontutan hartuta, guztira 50 kasu zenbatu ziren atzoko jardunaldi osoan zehar. Azken aldian egon den daturik hoberena. Nafarroako osasun sailaren behin-behineko datuen arabera, astelenean 50 positibo antzeman ziren. Azken aldian jaso den zifrarik baxuena da, martxoaren 14an 50 kasu zenbatu zirenetik. 2084 PCR eta antigeno proba egin ziren atzoko egunean zehar. 2,2 positibotasun tasa eskuratuz. Igandean baino 8 kasu gutxiago dira, aurreko astean 75 ziren. Datuak egunez egun hobera egin dute Nafarroan. Ospitaleen presioari buruz 105 pertsona ospitaleratuta daude COVID-19 dela eta. Horietatik 19 zainketa intentsiboko unitatean daudelarik. Beste 74 pazienteak plantan daude ospitaleratuta. Udalerrien inguruan, Iruñean erregistratu ziren kasu gehien atzoko egunean, 10 guztira. Tuteran bestalde, 6 kasu antzeman ziren, kasu gehien antzeman diren udalerriak izan da. Eta Nafarroatik bertatik mintzatu zaigu Bakartxo Ruiz, Euskal Herria Bilduko bozeramailea COVID-19 izan du hizpide eta izurriaren inguruko txibiteren gobernuaren kudeaketa zaritu da. Dena ez da ongi egin, eta gobernuak berak ere ez du hori defendatu, eta azken batean akatsetatik ikasteko modu bakarra bada, benetan gobernuaren jardun hori fiskalizatzea. Eta egia esan, ambizio handiago espero genuen, Komutos Ganberaren aldetik hainbat alor sakonago aztertu ahal izateko. Azken batean, fiskalizazio ekonomikoa eta legalidadearen inguruko azterketa bat egin du, bai Nafar gobernuak egin dituen kontratuen harira, bai diru publikoa azken batean zertan eta ze prozeduraz gastatu den, eta hor, itzal batzuk badaude, gure ustez, momentu honetan, urtebete baino gehiago denean, emergentziazko prozedurak erabiliz, hainbat eta hainbat kontratu egin direnean, ia 71 milioiren truke, oraindik gardentasun atarian horren zati txiki bat besterik ez da ageri. Eta beraz, ditugu kontratuen 80%, ez dakiguna, zertara joan diren, zenbatekoak diren kontratu bakoitzak, zenpresetara,
eta emergentziazko eta estoikoak diren prozedurak egiteko baimena eman dio parlamentuak gobernuari, baina gero hori gardentasunez azaldu behar da. Eta gero, beste itzal batzuk ere, badira, osasungintza pribatuari ordaindu zaion diruarekin adibidez. Euskal Autonomia Erkidegoan berriz joan den apirilaren 26-tik etenda zegoen ohiko kirurgia programatuari ekin dio berriro Osakidetzak. Izan ere, Nafarroan bezalaxe, transmisioak gero eta nabarmenago arintzen ari da aldagai guztietan Udane Arbeo. Jaurlaritzak adierazi du azken 24 orduetan 280 positibo atzeman dituela. Osakidetzak 9.812 test diagnostiko egin ostean, eta lurraldeka aztertu Araban 23 kutsatu berri atzeman ditu Osakidetzak, Bizkaian 157 eta Gipuzkoan berriz 91. Osasun sistemei dagokienez, COVID gaitzak jotako 133 pertsona gaixo ziun daude, ziunzaiketa intentsioko unitatetan daude, eta atzoko egunean 43 ospitaleratze izan zituzten EAN. Gauzak horrela Gotzone Sagardui osasun sailburua izan da, gobernu bileraren osteko prentsaurrekoan esan duenez bilakaera positiboa du Euskal Autonomia Erkidegoak eta eremu horian sartu da erkidegoa. Bilakaera positiboa izaten jarraitzen dute. Beraz, horrek ondoriozta dezake kurbaren joera aldatzeko bere garaian hartutako neurriek funtzionatzen jarraitzen dutela. Gaur, Euskadi zona horian sartu da. Egia da, azken 2 asteetan ikusi dela COVID-19aren intzidentziak behera egin duela etengabe. Horrek indarrak hartzeko balio behar digu prebentzio neurriak aplikatzen eta zorrotz betetzen jarraitzeko, eta horrela intzidentzia murrizten jarraitzeko. Gauzak horrela Hego Euskal Herrian osotara 330 positibo kasu atzeman dituzte azken orduetan 11.906 test egin da. Hala intzidentzia tasa 2,7 jaitsi da gaurko egun honetan. Gobernu bileraren osteko prentsaurrekoan Pedro Azpiazu ekonomia sailburua ere izan da, eta Euskadi Next programaren eguneraketa egin du besteak beste COVID-19ak kalteturiko sektoretara bideratutako 218 milioi euroko laguntza zuzenak kudeatuko du. Laguntza hauek enpresa klaudimena babesteko ezoizko neurrien barruan sartzen dira. Aste honetan bertan sinatuko du akordioa ekainen laguntzen deialdi publikoa egin ahal izateko. Eusko Jaurlaritza laguntzen deialdiaren testua lantzen ari da. Bertan, jarduera ekonomiko berriak sartuko dira, eta horiek ere laguntzak jaso ahal izango dituzte pandemiak euren egoera ekonomikoan izan duen eraginen arabera. Halaber, indarrean dagoen aurrekontu propio baliabideak jarriko ditu. Eragindako sektorei zuzeneko laguntzak handitzeko. Eta bart, LGTBI fobiaren aurkako egunean zabaldu da albistea bi emakumek sexu orientazioarengatik zeharkako diskriminazioa pairatu zuten ertzaintzarako probetan, Udane Arbeo. Ela sindikatuak hor baten bidez jakitera eman duenez, administrazioarekiko auzin Gasteizko 3. epaitegiaren epai batek frogatutzat ematen du ertzaintzaren 27. promozioko hautaketa prozesuan bi ikasleri emandako diskriminazioa. Eta beraz Jaurlaritzako segurtasun saila behartzen du auzi jartzaileak gai gisa hartzera jarrera balorazioan eta prestakuntza ikastaroan, baita ertzaintzako agente ukatuen praktikaldiko behin-behineko destino esleitzera ere. Elak azaldu duenez duela 2 urte akademiako zuzendariari jakinarazi zion ertzaintzaren 27. promozioko hautaketa prozesua gainditu zuten ikasleak arkautin prestatzeko prozesuan gertaera oso larria gertatzen ari zirela. Eta zuzendu ezean zuzenean edo zeharka generoagatiko, sexuaniztasunagatiko, jatorriagatiko edo bestelako diskriminazio kasua gerta zitezkela. Sindikatua gaineratu du akademiako zuzendariak ez zituela jarduera horiek zuzendu eta ondorioz hautaketa prozesu osoa arrakastaz gainditu zuten bi izangai ez gai deklaratu zirela ebaluazio probetan. Hori dela eta Elak Jaurlaritzari eskatu zion hautaketa prozesuan gertatutakoa ikertu zezala eta jarduera larri horiek berrestuz gero egon zitezken erantzukizun guztiak argitu eta konponbide bilatu behar zirela. Baina sindikatuak adierazi du ez Jaurlaritzak ez akademiako buruek ez zutela ezer egin eta desegokitza jotako bi hautagaiek bide judiziala ekin ziotela.
Eta Ipar Euskal Herriko bilakaera epidemiologikoari heldu baino lehen Donostiara begira jarriko gara, izan ere Donostiako udalak metroaren 3. zuloaren inguruko azalpenak ematari uko egin diola salatu du Euskal Herria Bilduk. Jarraian metroa minutu batean. Ipar Euskal Herrira salto eginda prest dute irekiera neurriak arintzeko bigarren fasea hasiko da bihar eta besteak beste etxeratze agindua gaueko 9:00 izango dute. Oiana Teixeirek kazetariak azaldu dizkigu fase berriaren nondik norakoak gakoak saioan. Jatetxeak ostatuak irekiko dituzte berriz, 7 hilabete egon dira itxirik. Baldintza edo protokoloa izanen da terrazak bakarrik irekitzen ahalko dituztela, beti ere 150 edukierarekin. Baldintza nahiko zojotzak dira eta horrek inplikatzen du zenbait jatetxeak batez ere erabaki dutela, gutxi dira, baina erabaki dutela ez irekitzea. Terrazak inplikatzen baitu eguraldiak ona izan behar duela, eta hori Euskal Herrian ez da beti segurtatzen ahal, beraz horren arira ostatu jabe batzuek erabaki dute oraindik ekainaren 9:00 arte itxoitea, eta horretatik aitzina irekitzen ahalko baitira barnealdeak, normalean. Baina hala ere, kajiketan eta hasigira sumatzen aldaketa, banatzailean joan etorriak hasi dira berriz, terrazak atera dituzte kajitzeko eta, orduan sumatzen da asteazkenetik goiti giroa aldatuko dela iparraldean. Ostera ekainean izango diren eskualde eta departamentu mailako hauteskundetara ez du hautagairik aurkeztuko Eusko Alderdi Jeltzaleak. Joan den abenduan, Peio Etxelekuk gidaturiko exekutibo berria osatu zuen alderdiak Ipar Euskal Herrian. Horrela, ondoko 4 urtei begirako proiektua sortze bidean hauteskunde kanpainan murgiltzea goizegi dela uste du talde berriak. Halere egia da, alderdi ezberdinekin izandako elkarrizketek ez dutela arrakastarik izan. Bestalde, Aroztak taldeko 10 kide deklaratzera deitu dituzte Twitter bidez zabaldu dutenez, Aroztegiaren aurka egindako akanpadarekin lotutako ekintzengatik deitu ditu Guardia Zibilak deklaratzera bortxa delitua egotzi diete Jon Portela. Guardia Zibileko agenteek Aroztak taldeko 10 kide deklaratzera deitu dituzte Aroztegiako kanpaldiarekin lotuta. Derrigortze delitua leportzen zaie bere jarrera desobeditzaileagatik. Apirilean zehar, Aroztak plataformako kideek egindako kanpaldiek Aroztegia proiektua geldiaraztea lortu zuten. 230 etxeko urbanizazioa eta golf zelai bat eraikitzeko proiektua martxan jartzeko plana zegoen Lekarozen 300 biztanleko herrian. Proiektuaren kontra agertu ziren biztanle eta aktivistak eta obrak geldiarazteko kanpaldia egin zuten hainbat egunetan zehar. Presentzia poliziala arren, egunak aurrera egin ala, azkenean, Tex enpresak, makinak eta langileak erretiratzea erabaki zuen. Pasa den astean, Lekarozeko udalak enpresak makinekin sortutako kalteak zehaztu zituen. Dozenaka zuhaitz moztuak izan dira, batzuk 100 urtetik gorakoak. Zubi zahar bateko kalteak edota errekastoak eta kaltetutako larrezelaiak aurkitzen dira. Larun batean Elizondo eta Lekarozeko udalerriak batu egin zituen 2500 pertsonen manifestazioaren ondoren datoz polizia zitazioak.
Ostera espetxe salbuespenaren testuinguruan hildakoei errekonozimendu ofiziala eta ordaina ematea exigitzeko prentsaurrekoa egin dute Etxerat elkarteak eta Egiari Zor fundazioak Aiara Deurreta. Etxeratek eta Egiari Zor fundazioak urteluzez eskubideak urratu izanaren ondorioak konpondu behar direla aldarrikatu dute. Hau da, salbuespeneko espetxe politikak eragin dituen biktimen errekonozimendu ofiziala egiteko eta eztabaida horri ekiteko garaia dela. Beharrezkoa da, salbuespenezko espetxe politikaren ondorioz hildako pertsonei errekonozimendu ofiziala eta erreparazioa nora eskaini eztabaidatzen hastea. Euskal Herriak bizi duen elkarbizitzaren eraikuntza garai berri honetan, salbuespenezko espetxe politikaren ondoriozko indarkeria zuzenean edo zeharka jasan duten pertsonei, dagozkien eskubideak bermatzeko unea dela uste dugu Egiari Zor fundazioak eta Etxeratek. Gauzak horrela, gaur egun horretarako prest dagoen gehiengo politiko eta soziala badagoela jakinarazi dute, eta hainbat herritan lehenengo urratsak eman direla. Eztabaida hori honi ekiteko garaia da. Gaur egun horretarako prest dagoen gehiengo politiko eta soziala dago. Gehiengo horrek lehen urratsak eman du jada, sindikatu guztiak ere bat egin dute. Berriki, Lasarte Oriako, Soraluzeko, Tolosako, Getxoko, Laudioko, Zierbenako, Otxandizoko eta Ogauko osoko bilkurek lehenago Iruñan eta Berriozarren gertatu moduan, aitorpen simbolikoa eman diote presoen senideek urruntzea eta sakabanaketa direla eta jasandako sufrimenduari. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak 2019ko irailean zabaldu zuen Espainiako estatuak eragindako giza eskubideen urraketen biktimen aitortzerako eta erreparaziorako eskaerak egiteko epea. Eta elkarteek jakitera eman dute sakabanaketaren ondorioz hildako pertsonen eskaerak aurkeztu dituztela. Jakinik, legea ez dagoela berariaz bideratuta gaur egun duen formulazioarekin kasu horiek aitortzera eta erreparatzera. 40 urte igaro dira, Almeria afera izenez ezagututako estatu terrorismoaren gertakaritik 1981 Guardia Zibilak 3 gazte torturatu eta hil zituen eta zeneko kideak zirelakoan justiziak indultua eman zien inplikatuei gainera. 4 hamarkada geroago biktimen familiek aitortza, justizia eta erreparazioa eskatzen jarraitzen dute. 1981 maiatza, Luis Cobo, Luis Montero eta Juan Mañas, Santanderretik Almeriara bidean doaz 3 lagunak, horietako baten anaiaren jaunartzera joateko. Bidean kotxea matxuratu zaie Madril parean, tren bat hartu eta Puerto Llanon beste kotxe bat alokatzen dute. Larun batean Almeriara heltzen dira. Hurrengo egunean Guardia Zibilak atxilotzen ditu. 3 egun lehenago eta estatu kolpe saiakeraren 2 hilabete terdira, Joaquín de Valenzuela Espainiako armadako teniente generalaren aurkako ekintza burutu zuenetak Madrilen. Zauri larriak izan zituen Valenzuelak, baina bizirik atera zen. Berarekin zihoazen beste 3 militarrak hil egin ziren. Dirudienez, Santander eta Almeria arteko bidean, norbaitek 3 gazteak eta kideekin nahastu zituen eta Guardia Zibila deitu zuen alerta emateko. Atxilotu eta hurrengo goizean, ilotzak errepide baten ondoan aurkitu zituzten. Tratu txarrak jasan dituzten 3 gorpu, zatituta, tiro eginda, kiskalita. Hil arte torturatu eta ondoren erre zituzten gazteak, frogak eskutatzeko. Eta Guardia Zibilak balizko akatz bati buruz hitz egiten hasten da. Juan José Roson garai hartako Espainiako barne ministroak akatz tragikotzat jo zuen gertatutakoa prentsaurrekoan. Almeria afera urtebete geroago iritsi zen epaitegira, 11 apartheidetatik soilik 3 kondenatu zituzten. Castillokero Guardia Zibilaren teniente koronelak 24 urteko espetxealditik 9 bete zituen. Beste 2 zigortuek 7 eta 5 urte eman zituzten kartzelan. Erreserbatutako funtsetatik hainbat milioi pesetako saria jaso zutela jakinda gerora. Informazio hori ez da inoiz ofizialki argitu. 4 hamarkadaren ostean egia aldarrikatzen jarraitzen dute familiek, estatu terrorismoaren biktimak direla berresten duen aitorpen ofizialaren zain. Almeria afera oraindik zendatu ez diren zaurien ikurda, estatu terrorismoaren gertakari bortitzenetako bat, impotentziaren agertokia eta impunitatearen baiestapena, memorian bizirik jarraitzen duena.
Bestalde 5.000 migratzailetik gora heldu dira Marokotik Zeutara gehienak igerian eta asko oinez sartu dira. Marokotik Espainiaren menpeko Zeuta hirira orotara 5.000 inguru direla zabaldu dute segurtasun indarrek, haietatik herenak adin txikikoak, denak gainera ez dira. Onik heldu gizon bat itota hilda, Madrilek eta Rabatek fronte polisarioko idazkari nagusiari emandako ospitalearretagatik irekitako krisia antza denez, Marokoko milaka herritar Zeutan masiboki sartu izanaren sustraian dago. Tentsioa handitzen ari da eta kanporatzeak goizean goiz hasi dira. Erasoaldia salatzeko greba orokorra antolatu dute Gazan eta Zisjordanian. 1956tik lehen aldiz greba orokorra egingo dute gaur Zisjordanian eta Gazan Israelen erasoaldia salatzeko. Ostera Tel Avivek esan du dron bat suntsitu duela Jordaniako mugan, osotara astebetean 2.400 misil jaurti ditu Israelek Gazaren aurka. Presiorik gabe eta nazioarteko potentzia nagusien babesarekin 2 milioi pertsonen bizileku den lurraldea bombardatzen jarraitu du bart gauean eta gaur goizean Israelek. Azken orduetan bombardeatutako guneen artean dira, ilargi erdi gorriaren egoitza bat, erietxeak, eskolak eta horietara doazen errepideak, hildakoak dagoeneko 212 dira eta zaurituak 1.500-etik gora. Kuban auziaren bigarren saioa egingo dute gaur, Ankaran epaiketan HDP herriaren alderdi demokratikoko 208 politikari eta ekintzaileri terrorismoa leporatu diete 2014an, HDPek protestara ditu zuen Kobane hiriari babesa helarazteko. Garai hartan, Estatu Islamikoaren erasoa jasaten ari baitzen Turkiako estatuko segurtasun indarrak eta eiren zaleak horren kontra agertu ziren, 53 lagun hil ziren, ia denak HDPren jarraitzaileak. Jendea protestara deitzagaitik egotzi diete terrorismoa baita hilketa ere. Eta Kolonbiara jauzi egin da, Temblores gobernuz kanpoko erakundeak gutxienez 16 sexu indarkeria kasu dokumentatu ditu Kolonbiako poliziaren eskutik Iban Dukeren gobernuaren aurkako manifestazioetan. Oian Larrañaga. Kolonbiako protestetan poliziak gutxienez 16 sexu abusu kasu egin dituela salatu du Temblores izeneko gobernuzkanpoko erakundeak. Horiek dira behintzat eurek dokumentatu ahal izan dituztenak. 16 horietako bat bere buruaz beste egin duen 17 urteko neska baten kasua da. Hori baino lehen, atxilotuta zegoela, poliziek sexu abusuak egin zizkiotela salatu zuen Popayanen, Kolonbia hego mendebaldean. Kasu honek areagotu egin ditu, inguru horretan, herritarren eta poliziaren arteko istiluak. Antzeko salaketak izan dira Kalin, Bogotan, Palmiran eta Akaziasen. Temblores gobernuzkanpoko erakundearen arabera, salaketa hauek argi uzten dute, botere erakustaldiak egiteko eta autoritatea ezartzeko eremu gisa ulertzen dela emakumeen gorputza. Dokumentatu dituzten kasuen artean bada beste bat, 18 urteko emakume batena. Bortxaketa mehatxuen artean eraman dute atxilotuta komisaldegira. Poliziaren jarreraren erakusle da, Akaziaseko beste kasu bat ere. Azken honetan, emakume talde bati bidea ixten ari da polizia, agente batek beste bati emakume horiekin nahi duena egiteko, esaten dionean. Sexu abusu kasu guzti hauek giza eskubideen batzorde interamerikarrak egin beharko duen ikerketan aintzat hartuko dituzten esperantza dute giza eskubideen aldeko erakundeek. Protestak hasi zirenetik, oinarrizko askatasunak urratzen ari ote diren ikertzeko lurraldera sartzeko baimena eskatu die dagoeneko batzordeak Kolonbiako agintariei. Kulturarloko gaiei helduta 40 fotokazetariren lana erakutsiko du Okendo Kulturretxeak. Kreadores de kontzientzia erakusketan bildu dituzte mundu osoko gatazketan hartutako irudiak bizia arriskuan jartzen duten argazkilarien lana goraipatzeko helburuarekin. Kreadores de kontzientzia erakusketa jarri du ikusgai Donostia Kulturako Okendo Kulturretxean.
40 fotokazetariren lana elkartzen du bildumak, Txema Konesak komisariatua. Hain zuzen, euren bizia mundu osoko gatazketan arriskuan jartzen duten argazkilarien lana balioan jartzea du helburu erakusketak. Besteak beste, Siria, Kolombia, Venezuela, Irak edota Egipton egindako eta mundu osoko komunikabideetan argitaratutakoak dira erakusketa osatzen duten lanak. Euskal Herriko 6 egile daude hautatutako argazkilarien artean. Andoni Lubaki, Clement Bernard, Daniel Ochoa de Olza, Fernando Moreres eta Ricky Davila. Erakusketaren arduradunek aditzera eman dutenez, parte hartzen duten argazkilariei zein gainerakoei omenaldia egin nahi die bildumak. Historian hain garrantzitsuak diren uneak irudiz kontatu eta jendeari helarazteagatik, munduan zer ari den gertatzen. Berriki Burkina Fason eraildako David Beriain eta Roberto Fraile kazetari eta kameralaria izan dituzte gogoan antolatzaileek. Maiatzaren 7tik dago ikusgai Okendo kulturetxean Creadores de Conciencia erakusketa, eta hala izango da datorren uztailaren 17 arte. Halaber, argazki bildumaz gozatzeaz gain, hainbat kazetarien arteko mahai ingurua ere antolatuko dute Donostiako gune hartan. Horretan, euren eguneroko lana nolakoa den azalduko dute hainbat langilek, eta arlo horretara zelan heldu ziren partekatu ere. Ekainaren lehenengo asterako dago iragarrita, eta izen ematea derrigorrezkoa izango da. Josu Zapatak Euskal Herrian kumbia estiloa lantzen zuten talde gutxi zeudela ikusi zuen eta Guarin bat taldea sortu zuen. Aurreko astean Tasio abestia argitaratu zuten eta jarraian horixe ikusiko dugu Montxo Armendariz zinema zuzendariari keinua klik batean. Kasu hontan, atera egin dugu Tasio abestia, ez? Izan da nola omenaldi bat gure sustraietara, ez? Baitare kumbiaren generoa baitare oso harremanatuta dago sustraiekin, ez? Eta guk lan hori egiterakoan ikusten ari genuen beti hori Mexikori begira edo Kolombiari begira, ez? Eta esan genuen, eta nolakoa izango litzateke gure sustraiak edo ze harremana daukan guk egiten dugun musikarekin, ez? Eta ni beti izan dut fetitxe bezala Tasioren pelikula, ez? Eta orduan kasi izan zen nola bromaren batengatik, lehenengo atera zen nola estribilloa, ez? Tasio bailalo despazio, eta zan genuen, hor dago nola pizkat humorearekin hartuta, ez? Eta ikusten genuen nola oso polita Nafarroan dagoen pelikulari niretzako horrelako nola interesgarriena egiteko omenaldi bat, ez? Guretzako izan da opari oso handia, ez? Guk ja abestia izan genuenean jarri ginen izketan Montxo Armendarizerekin esateko horrelako abesti bat egin dugula, pelikularen omenaldi bat eta hori, eta orduan berak, eta guk gure asmoarekin horrela ametxetan egin denean, behar bada bideoklipan imaginatu zaitez, Tasio aktorearekin egitea eta hori, ez? Eta azkenean berarekin hasi ginean pixka harremanetan, aurkitu egin genuen Facebooken bitartez, eta idatzi egin genion, eta bai oso proposamena, bere eurarekin esan zuen, arazorik gabe, nik eginen dut, eta orduan proiekturentzako izan da opari oso handia, ez? Gauzak horrela, Montxo Armendarizen filma omen zenduen abestiarekin emango diogu bukaera gaurko albistegiari. Besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.
basotik